Baita, partida erabakita usteko egia esan Sansek bestela jokoan ez du aukerarik sortu. Hauxe da, gola da Sanseren jokua. Horrelako jokaldiak azkar ikutuz baloia. Eta bukatu da partida Galen, Sansek azken bi partidak, esan dugu ez da biela inondo, baina etxetik kanpo Ipuruan eta Galen, eta ez du galdu. Gutxian berdin du. Eta bira, Ricardo García presidentearen aurpegia etxita berdindu egin du azkenean Sansek, bana Joseba Urkiola gure lankideak protagonista badu. Aurrera Joseba. Alaxe da bai, azken aspereneko protagonista daukazue irudietan, Gaztañaga, zorionak eginiko golarengatik isilik utzi duzu estadion gal. Bai, eskerrik asko egia esan, asko gustatzen azkenean partidua hastia bat eta utzi batzen hasi lehengozatik gehiaztia jau, baina boitz hartu eta gero buelta bat asko gustatzen azken aldi honetan badirudi apurka patxaltzen ari zaretela, baina Alavesi anoetan irabazi egin zenioten Real Unioni ere bai, eta Eibarren aurka aurreko astean berdindu eta gaur ere berdinketa goian egon nahi duen taldea da Sanse, ezta? Bai, azken ikusten ega goiko taldean kontra bastante ondo gabitzala. Gero partidu bat eskapatu zaizkigu, baina hola segita behar lehenengo lauta sartzea. 8 partidu gelditzen zaizkizue, aste hau nahiko bitxia, arraro izan da zuentzako, Mejoko Drok esan du berdin entrenatu duzuela, baina nahi edo ez nahi, horrelako gauzek nolabait efektu izaten dute, nola ikusten duzu zure burua eta orokorrean taldea, azken 8 partidu hauetarako? Nik uste azkenean Mikelenak pixka fete duela hastia zer, baina gero problemaik ez duki notizia hartuta gero, eta erabaki izan eta jazta. Eta gero azkene, lehenengo lautan sartzen saiatuko gara, azkeneko 8 partiduetan, da ez baga sartzen de, gutzako haingoz temporada honetan egira, eta saiatu bintzat lehenengo lauetan sartzen. Osondo sortea izan dezazuela eta beste bat arte. Eskerrik asko zuei. Hauetxek bada, estadion gal isilik utzi duen jokalariaren hitzak. Berak lortu du banakoa eta puntu baliotsua zalantza izpirik gabe Mejoko Droren taldearentzat. Eta Juanan, beti esaten dugu, naiz eta aukera argirik ez sortu Sansek, bat eta eutxeko arriskutsua dela, edo zen jokalditan, askotan esan dugu, korner bat edo, Sansen jokoa beste bada eta jokuan egin du jokaldi azkar batean. Bai, hori da, pixka baloia izan dutenean azkeneko baloi horretan, baloia ondo mugitu dute, jokaldia ondo egin dute, lekuz kanpo harrapaitu ditu atzegelariek eta batez ere zelai erdiko jokalaria Real Unionekoak, eta azkenen gola egin dute, hortik etorri behar zuen, baloia goian ipinita oso saia zen, baloia jokatuz egin behar zuen diferentzia Sansek, eta azkeneko jokaldian egin dute diferentzi hori. Pena bat izan da, Real Unionen aldetik begiratuta, 3 puntuak poltsikoan zituelako, eta gaina 3 puntu horiek oso garrantzitsua ziren gaur, batekin bakarrik gelditua, atzera pausua da, gehitzea beti ondo etortzen da, baina iritzi partida zegoen bezala eta azkeneko minutuan nola izan den, atzera pausu bat egin duela.